Kaixen, eh, ongitoriak bideo berri honetara. Gorko bideoan erakutsiko dizkizuet, eh, ba, sarean e, euskaraz e, gauzak topatzeko lekuak, eta e, baitare komunitate batzuk. Bide hau izango da serie bat elelengoa, vale? e, hau izango da pixka bat orokorra esan dezagun, eta gero jongo naiz, e, bideo tematikoak egiten gai bakoitzaren inguruan, bale? Bueno, orduan, E, euskarazko gauzak topatzerakoan lehengo referentzia derrigorra zer non, zer non ikusik hainbat tres nahi bale alde batetik katalogoa du, hemen topatu ezak ez due, ba filtro ezberdinekin aurrentzako kia, euskarazko audia, euskarazko azpidatziak da bar. E, dauden film eta telesariak, e, baitare, hori, hemen, E, herrialdea, e, generoa, plataforma, izan burua, eta barrez. E, hau, da, bastante gauza garrantzitsua, e, geroz eta gehiago hasi dielako jartzen gauzak plataformetan, ez daude horren beste baino, geroz eta gehiago e, ari jartzen eta nabarmenki dinamika aldatu da, meztita asko galditzen den, normaliz, oso, egora normalizatu batera iristeko ez, baina, ba, bueno, nabarmena nabar da hori, esan barra. E, Netflixen baude film batzuk, ez daudela e, euskarazko azpititulokin eskura garri, baina filmoiek euskarazko azpititulak dituzte. Orduan, hemen daude e, filmoietako batzuk e, gehiarri hau jarri behar da, Chromeen edo Firefoxen, eta horrekin e, ikusi egitezke Netflixen webean, e, ordena galioan, e, hori, pues, azpitituloak euskaraz jarrita. Gero zinema dago. E, ez dakit honek, ez dara kargatzen, edo, edo momentu honetan ez dagoela, zinema aretoetan filmiko euskaraz, izan diteke begarna e, bueno, berez, e, filmen bat balin badago euskaraz, hemen agartu beharko litzateke, bale? YouTube euskaraz. YouTube Euskarazen zen, kanal A asko hau dezerren da dut hemen, ikusi ditzak ez da. Eta, hemen agartuko zaizkizue, bideoak e, kriterio baten arabera, orain daude argitaratze edataren arabera, e, berrienak lehengo, az, hau da, lehengo, azken bideoa, igoan euskaraz, hau berritu dan e, momentuan, egunean bitan berritzen da orduan, e, terra ete bi batzuk agartzen eta hemen jarri ez dut, pues, abiaz, ikustaldiak. Pues, ikusienak lehengo. Eta hemen ikusiko benuke, bideo ikusiena dela San Juana kemezortziko erraldu eta buru handiena. E, <laughs> enuke iniz, pentsatuko. Ba, bueno, bizitza hola, gero ikusten dezuen ez asko musika erlazionatutakoak dira E, pentsatzeko azan, ez? Ikusienak agian e, errexena edo e, e, izatea. Bale, baina zin gauza interesgarria, kanal kabilatu dezakezuela. Haibi ez sartu zeitezkete ezakit. Han boto bideoan, eta hemen ikus ezakezu ezin da, ikustaldi, eza, ikustaldi gehien dituna. Edo, ara euskara zen. Ba hori ez? eta sartu daitezkete kanale ezberdinetan. Hau super interesgarri horitzen zait. E, kanal hauetako batzuk ez denak, baina batzuk daude zerrendatuta kriterio batzukin, hemen. Ebiez, aurrentzako musika dago, marrazki bizionak daude, telesaiak, aurrentzako dukiak, blogak, bideojokoak, elkarsketak, podcastak, saioak, groseriak, umorea, ikasteko eta sukaldaritzak beste tresna kolektibo bat e, Ion List erabiltzaileak egindako tresna hau da. E, hau, Twitcherako dago enfokatua da, eta Twitcheko Euskal Komuniteteko erabiltzaileak e, zerrendatzen ditu. Ba, e, Begia esan, batzuk ez daude aktibo, baina bueno, e, hauek daude, eta horrela ezagutu itzakezue, eta hemen ikusitzak ezue azken klipak eta bar. E, norbait zuzenean dagoen momentutan, hemen agartuko zaizue orain zuzenean eta agartuko zaizue pertsona hori. E, bastante interesgarria horrelako tresnak egotea, bereziki e, Twitchen, eta horren pixkat konpondu dute, baina Twitchen horrein arte oso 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 zaila izan da euskarazko edukia topatzea. Zer gehiago dago. Gauza garrantzitsu bat dagona dia komunitateak. Adibidez. Gamerantzia, Gamerantzia bideojokoen inguruko euskal komunitatea. Eta bueno, artikulak daude. E, interesgarriena irutzen zait. Hau, bale, e, bera, eta euskarazko jokoak. Izan ere, baude e, joku batzuk, bai e, garatzaileek eta baita zaleek euskaratutakoak. Eta hemen ikusitak ez zeintzuk dauden e, euskaraz. Hemen jartzen du, gaur egun zerrendan neunda goita irubi joko daude, eta horietatik amairu azken urtean gehitutakoak dira. E, bueno, horrik da, egiten ari lana. Garrantzitsu iruditzen zari dau, e, gauza baten Izan ere, e, jende asko dago zaletasunak dituna, baina kostatzen zaiona topatzea Euskarazko dukia zaletasun horien ingurukoa. Eta bideo jokoak adibidez, dia gauza bat, ez badukazu ezagutza espezifikoa, ez zuna topatuko. Estimen oso gutxi topatuko zu Euskaraz, ez eta ezakit filtratu egiteken Euskara ez ba ez uzagutzen game txoko hau, agian ezinezkoa izango da jakitea euskaraz dagola. E, plataformekin, Netflixekin eta gertatzen dena da, batzuk uzten ez dutela filtratzen. Ordan, zu arduratu hartza begiratzeaz, baino printzipioz begiratu ezakezu izkuntzaka. E, zer non ikusik noski laguntzen du. Baina, zu arduratuta ere, ikusi zakezu. E, Bideojokoen kasuan, askoz komplikatuagoa. E, eta gainera oso gutxea duak. Orduan, e, oso oso garrantzitsua da horrelako espazioak egotea eta baitare zaleek itzultzea. Hori oso garrantzitsua. Ege mirauntziaren webaz gain aipatu beste goza bat da e, Telegram taldea. Telegram taldea bat dago, Telegram taldeak ez ditut erakutsiko, baina ipatu ditut eta e, kutxan jarriko ditut, bale? Telegram taldea dago gimerauntxerena, eh, nik esango nuke dela e, zaletasun batekin arren, loturiko euskarazko talde haundiena, arian ez, baina nik ustez bai ez. Eta, eta hori, animatzen zaitu ustez, ba, joko joku zaleak bazate, e, parte hartzen. Bueno, animatzen zaitu ustez, eaik ituan, telegram talde guzidan parte hartzera baldin eta interesatzen bat zaizue honen e, plantamentua bi, bi, bizatitan da lotua, bale? Alde batetik, el bat da. E, ze duen euskaraz, ezagutza, eta bestetik, e, lotzea, izkuntza guztatzen zaizkigun gauzekin. E, Gozamenen kultura, nola itzateko. Hau da, e, erlazionatzea izkuntza guztatzen zaizkigun gauzekin. Eta bono, orduan, saietuko naiz, balio bidea duen euskaraz, vale. Orduan, gemerauntzi esan dugu, e, telegram taldea dago eta web dago. Azken urtetan errolaren inguruan emandako gorakadak e, bueno, aurre suposatzen lagunduko zizuen moduan e, rol komunitatereago dago. Rolariak deitzen da, elkarte bat da, eta e, pues hemen daude ba, baliabidez berniak, jokuak, abenturak, eta bar, e, pues laguntzeko e, rolaz euskaraz guazatzen paper jalen, daukazue e, Euskal Rol Jokoen zerrenda bat, ba, ezagutzeko eta e, ba, baten baten inguruko iritzia bateko nahi balin eta bar. Esan behar da, beste komunitateak bezala, rolariak telegram taldea daukala, deskriptzio kutxan jarriko izu edana, ba, beste talekin egin bezala. Urrengoa, mangaberria. E, mangaberri mangata animeari buruzko eh, blog bat da, bale? E, gauza interesgarri batzuk dauzka, adibidez, nobedade berrien egutegia dauka, bale? Edo, euskarazko mangin katalogoa dauka. E, bueno, hau denborekin, e, eh, hau ditzen Honetaz gain, telegram talde bat dauka, baitare, jarriko izudena behian, eta Discord eh, tal zerbitzari mm, badauka ere. E, gehien telegram erabiltzen da, baina, e, bueno, e, jarriko izuz baita ere deskripzio kutxan, e, telegram taldera labatu, e, blogak baino ha, ja, aktivitate gehiago gauka e, telegram taldeak, basikamente erresagoa alako e, jendeak parte altza, eta hori, ba hori gaukazue, e, ba mangatan animea atxegun baituz. Honen guztia zaparte, kodi izeneko gauza bat dago e, ba, ordenagailutan eta e, Raspberry Pi batean eta horrelako tresnetan jarrita gauza asko egiten uzten dizuna eta e, sortu zen noren dela urte batzuk e, kodizaleak deituriko e, komunitate bat horri buruz euskaraz zitza bai e, orduan, oa intxe bertan e, aipatuituan komunitate guzitetik an ola inaktiboen dago nada, baino mm, beti berpizta daiteke agian norbait de, de repente kreston interesa duka, azten da mugitzen eta berri zartzen du bizitza. Hori azkenean da pixka bat e, denak sentitza komunitaten responsable nola izateko, ez? Eta orduan, e, gustatzen balin bat zeizu eta momentu horretan ez balin bago akti, aktibitate gehiegi, ba, saiatu hitz egiten eta ea lortzen da berpistea eta ea funtzionatzen duen. Em utziko dizu ere deskripzio kutxean kodizaleaken e, kontua. Web hau erabilikoet naiz eta ez dan guztiz nahi deten esan, baino nahi detenak ez dauka beste euskaririk ez bada e, telegram taldean idakia orduan hau erabilikoet telegram taldea zerakusteko e, zinema gomendiak deituriko telegram talde badago, em, gaizke izagirrek sortua, niak edala. Eta bastante komunitatea hondia e, zinema zale kosatua eta zinemari buruz euskaraz ez dut egiteko. Osa aukera interesgarria, zinea guztetan bat zaizue Eta orduan, ba, e, batzuntzako interesgarri zinatekena. Arazoa, nik daki dela, da link publikoa ez daukan bakarra. Azken nahi patuko izudena, e, orain arte ipatutako komunitateen pixkat ezberdina, baino intzaten daiteke bastaten interesgarri baitare. E, Masto nahi kasu honetan, e, berez, proposamen nahi indiatena da fedi aipatzeko ipatzeko, e, ba, bueno, ipatuko izudet espezifikoki mastodon, eta espezifikoki mastodonen donen instantzia bat, mastodon.eus deiturikoa. Bideo honetan, egotaren arrazoia konkretuki e, hori da euskaraz egotea eta e, euskaldunontzako mikroblogin espazio bat izatea eh daitekena interesgarria ba gai ezberdini buruz hitzaiteko hau ez da komunitate bat interes baten bueltan baizik eta eh hizkuntza baten bueltan ta ordan eh hizkuntza baten bueltan e sarean dauden hainbat pertsona, hainbat perfil ezbernietakoak, e, pues, ezagutzeko eta hoiekin e, gauzak partekatzeko espazio moduan. E, iruitzen zait interesgarria hemen egoteko. Eta hau izan da e, gaurko bideoa. Zuek ezagutzen zen ituzten komunitate guztiak? Ezagutzen dezue komunitateren bat ez duten egipatu? Ezagutzen dezue tresenaren bat e, euskarazko dukia topatzeko oso lagungarri izan daitekena ez duten aipatu. Mese ez aipatu e, komentarioetan, eskartu konuko pila bat. E, eta aurrengo bideoa, kemendik aurrera bideo batzuk egingo ditut, e, baina izango dira gehiago, e, gai baten inguruko bideoak adibidez. E, Zagit, e, oain txeo umorea, umoreari buruz e, dauden euskarazko kanalak. Eh, ez dakit, e, Kirola, Kirolari buruz dauden euskarazko kanalak. E, informazioa ematea, informazioa emateari buruz dauden euskarazko kanalak da Oso interesgarria iruditzen zait orlako gauzak egitea zen agian e, zuri interesatzen zaizu gauza konkretu bat eta horrela erreztu daiteke topatzea horri buruzko informazioa. Eskartuko nuke pila bat baliagarria egiten balen bat zaizu bidea, hau baliagarria egiten bat zaizkizu urrengo bideak e, partekatzeko. Momentu honetan Euskal YouTubeek dauka arazo bat, eta arazo hori da. Kostatzen zaigu, jendearen gana iristea. Oso e, indar gutxi dauka YouTubek, jarritza jo gutxi ditugulako, e, zaila alako euskarazko gauzak topatza, eta bar. Orduan, e, zerbait interesgarri ikusten balin bazue, mesez, e, eskertza da pila bat komentatzea, eskertza da pila bat like ematea, eskertza da pila bat zabaltzea, e, arpidetzea. Oso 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 arpidetzen gutxi dituzte euskarazko kanal gehienek. Horrek mu, e, mugatzen du pila bat. E, arpidetzen gutxi dituzu, e, e, interakzio gutxi dituzu. Horrek egiten du beste jendearen gana ez iristea. Orduan, asko kostatzen da euskarazko bideo batera iristea eta ez du alin badiago ematen munduko babes guztia, em, ez daio iritxiko beste inorri. Ezaiatu gaitetzen hori aldatzen, mese. Oso, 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 garrantzitsua da, eta ez da bakarrik e, norberen gatik, baizik eta komunitateri laguntzen diola ere. Orduan, pues bueno, gero ez eta e, gauza gehiago eduki ikusgarri e, YouTube-en, obet. Beste lekuetan ere, baina YouTube espezifikoki interesgarri iruditzen zaite batza zende guztiak erabiltzen du lako. Osa, absolutamente jende guztiak erabiltzen du, baina kostatzen zaigu asko, euskarazko edukia ikusgarri izatea hor. Daia, jende guztiak ezagutzen duen plataforma badan, bereziki konbeniz daigu, e, euskarazko gauzak ikusgarri egotea. Eta hau izan da guztia. Esperet lagungarri izatea, eta